Ezaguna du Josu Martinez zuzendariak Donostiako zinemaldia. Bertan aurkeztu zuen bere lehen lana, 2009. Aurten, bi lan ekarri ditu zinemira sailera. Bata, Mirande, film bat egiteko zirriborroa, Jon Mirande idazleari buruzkoa, eta bestea, Bizkar Soro. Bertan, Ipar Euskal Herriko herri txiki batean gertututako bost historio bildu ditu. Bi lan hori ez hitz egiteko, gaur, 25. Fotograman, Josu Martinez. Apa, Josu. Egunon. Egunon. Eskerrik asko zinemaldiaren zoramen erdian tartetxo bat gordetzegatik. Eskerzoi. Bizkar Soro eta Mirande, etzara etorri lan gutxirekin zinemaldira. Izan duzu arna sartzeko astirik? Oraintxe heldu naiz duela ordu bi, orduan, bueno, momentuz. Ekizu, nik beste lan bat ere badut unibertsitatean, orduan klasetatik nator zuzenean. Hasi egitezen ba Bizkar Sororekin. Ipar Euskal Herrian kokatu duzu herriska batean. Herriska hori berez ez da existitzen, baina bildu dituzun historioak, 20. mendeko historio horiek, bai direla errealak. Nondik jaso dituzu historio horiek eta nola erabaki duzu horiek pantailara eramatea? Ba, dira lekukotza oraletan, ahozko lekukotzetan edo lekukotza idatzietan ere jasotako historiak, batzuk neuk jasotakoak eta beste batzuk ba, lehenago nun bait irakurritakoak eta denek eraten dute ari bat ez, nola euskarak bereziki, bueno, euskarak baino gehiago euskaldun jendeak ba, izan duen alako evoluzio bat ez, 20. mendean zehar. Eta hasi nintzenetik, lehen da biziko zatia lehen mundu erlan gertatzen da, pentsatu nuen polita izango zela, nola egiteko fresko bat egitea, 20. mendean zehar, nola aldatu den herri txiki bat, politikoki, ekonomikoki, eta linguistikoki, ez? Eta kondatzea pixkat hori, ezken finean, nola hiltzen da hizkuntza bat, ez? Eta Koldo Izagirrek esaten zuen bezala, ba, arseniko aztarnak daudela gure hizkuntzan. Urte asko daramatzazu Baigorrin eta bertan grabatu duzu pelikularen parte handi bat, baita Arrosan, besteak beste. Nolako izan da bertako herritarrekin eta lan egitea? Helduak direnek ere gogoratuko zuten hori aspaldiko, bueno, aspaldiko da marka da duela markadetako momentu horiek historietan kontatzen direnak. Ba, nik ez da egite egingo dudan, ez dut uste sekula egingo dudan filma luze bat hola beste modu batean, baina asteko niretzako izan da oso gauza ederra lan egitea herriko jendearekin. Zenta azkenean filma honek badu ere asko dokumentaletik, ez? Herriko jendea ari delako kamara aurrean bere burua interpretatzen nun baitan, ez? Orduan, bueno, nik ez dut horrek utzi duela egiazkotasun aztarna bat pantailan, baina horrez gain utzi duela herrian ere, ba, gauzak berriz bizitzeko aukera bat, eta hainbat gauzaren inguruan gogoetatzeko, eta familietan gai hontaz hitz egin da, eta alde horretatik oso gauza ederra izan da, oso filma popularra da, eta nik horregatik kariño handia diot, ez? Eta nola jaso zuten filma egiteko ideia, nola pentsatu zuten, bueno, parte hartuko dut bertan, eta nola jaso dute, nola egitze egin dute euskarare? Bost urtetan zehar egindako filma da, bost urtetan bakoitzean zati bat egin dugu, eta orduan dena egin dugu zatika eta emeki, eta jendeak ezberdinki hartzen du, ez? Bakoitzak bere izaeraren arabera, eta azkenean inorrez da, edo ia inorrez da aktorea. Eta horre izan da, pixkat, sedukzio joko bat ere, ez? Jendeak omentzitzea hor parte hartzeko, jendea behiratzea, nik ustut berak ongein lezakela, eta deskubritzea ere, gero bakoitzak proposatzen zitzaion personaiarekin izan zitzakeen loturak. Baina uste dut, eta bueno, hori esan ezake, nahiz eta batzuk, beste batzuk omentzitzea baino gehiago kostatu zaidan, ba, ukaeran denak pospozi daudela hor parte hartu izanaz. Eta ez dira gutxi, kontatu dituzun historiak, bai, zapalkuntzak, sofritu zituztenak euskaldunak, gero baita adibidez ikastolean edo sorrera hori, zehazkarena, nola izan da horiek kontatzea? Ba, esaten izun bezala, errealitateari eta egiazkotasunari oso lotuta zegoen historia bat zen, herrian bertan jendeak bizitakoa,
eta orduan, ba, ez da egiten esan, ez da oso, oso barneti pentsatzen dut ere, bestela ezingo nukela horrelako gauza bat egin, horrelako herri batean, ez? Esan nahi dute, eskatu bani ez zientzia fikziozko pelikula bat egite, ez da egit baietz esango zidaten, baina azkenean, ba, jendeari beren bizitza representatzeko eskatzen ari nintzaien, eta eta alde horretatik izan da, ba, oso gauza ederra, ez? Horroitzen naiz, alemanen denboran kokatutako atalean, egoaldeko errefusiatu bat, nola gordetzen zen etxe batean kontatzen genuen, eta etxe hortan, ba, hamarnaka errefusiatu leku hortan berrean egon dira gorderik, ez? Eta beti egon da, errealitatearekin lotura oso estu hori, eta hori, oza, nire ustez, pantailara iristen den gauza bada. Esan duzun bezala, duela bost urte hasi zineten pelikularekin, bost historio, bost urte, baina jada iritsi da amaierara eta aurkeztu duzue. Nola zaude, nola iritsi zara bost urte ondoren? Bueno, ba, pozik. Pozik, ze azkenean nik halako zor sentsazio bat ere badut Maigorriarekin eta ez bakarrik aktoreekin, baita ere kamara atzean lagundu gaituzten hamarnaka personekin, jendea etxean hartuz, otorduak prestatuz, laguntzaile eginez, artelanetan, denetan. Eta, bueno, batzutan nik esaten nien eta aktore batzuei, ez, baina eskerrik asko ez, eta beraiek ez zuten ulertzen ez, baina eskerrik asko guk izan behar dizugu zuri, ez, eta bueno, niretzako, ba, pelikula zinemaldian aurkezteko aukera izatea, bada modu batean, jende horri eskarrak emateko modu bat, ez, gaur besta polit bat egiteko aitzakia, eta denek elgarrekin, ba, bueno, ez da nire lehen aldia zinemaldian, niretzako ez da gauza berria, baina haientzako bai, eta jende guzti horrekin ospatu alizatea Donostian, ba, gauza ederra izango da. Bai, horretik autobus bat etorriko da, beste batzuk ere autobus gabe beren autoarekin, eta bueno, ustute bukaera polita dela. Ondo, baderitzozu, albo batera utziko dugu Bizkarsoro eta Miranderekin jarreko gara. Ez dira gutxi Miranderen inguruan esan direnak, haren jokabideak baino ideiak kritikatu dituzte askok, baina zuzado hementxe, ez dakit, dazilari bigarren aukera bat emateko, edo bintzat gaur egunera erakartzeko arkidatzi zituenak eta. Ez, nik ez dute, ez dut, esan dut beste gazetaren batean, nik ez dut Mirande kondenatu nahi, baina ez da ere Mirande errehabilitatu nahi dudanik, edo ez da ere kontrakoa. Ez dute Miranderi bigarren aukera bat, edo ez dut horrelako zentzuan planteatzen, uste dut ez duela baizik eta, bueno, uste dut Jon Mirande idazle gaitza dela, daukagun idazle handienetako bat, eta horrez gain, persona interesgarria izan zela, eta horregaitik merezi zuela filma bat, hasteko niri interesatu egiten zitzaidan, eta, bueno, saiatu naiz hurbiltzen Miranderen gana, ba, txutxumuetxuetatik kanpora, eta ari buruz esaten zirenetatik kanpora, ez? Zuk esaten duzun bezala, ba, Miranderen gainean gauza asko esan direlako, eta askotan izan direlako, ez dakit nork esan zuen, edo omen Mirandek ez dakit zer egiten zuen, eta, bueno, nik abia puntua nuen beste bat, da, bueno, epaitu gabe, zer esaten zuen Mirandek, eta zer zen Mirande, eta saiatu hori ulertzen, ez? Eta orduan berari hitza ematea hori zen pixkat asmoa. Dokumentalaren beste ardatzetako bat bada euskara. Bueno, familia zuberakoa zuen, Parisera joandakoa eta bertan jaio, hazi eta hiltzen Mirande. Baina euskararekin tematu zen, ikasi zuen, idazten hasi zen, eta utzi zuen euskal literaturan aztarnarik. Bai, Mirande horretan ere oso interesgarria da eta aitzindaria da, ez? Gaur Ilarestik esaten zuen, sekula ez geniola aski eskertuko egin zigun mesedea literaturaren ikuspegitik, eta
euskararen ikuspegitik ere bai pentsatzen dut, zenta garai hartan eta oraindik ere pentsatzen dute pixka bat ideologia hori indarrean dagoela. Pentsatzen da euskara, bueno, maitatu behar dela adibidez, ez? Euskara ez dakite hizkuntza garbia dela eta Mirandek izugarrizko astakeriak idatzi zituen euskaraz, pentsatzen dut pentsatzen zuelako hizkuntza batek balioko badu, zuek egunkari bat egiten duzu eta edo zerri buruz hitz egiten duzu euskaraz, eta berak ere berdin, ba pentsatzen zuela euskara baiziko bazen, ba edo zerri buruz mintzatzeko balio behar zuela. Eta esaten du momentu batean ere, ez? Euskara nik maite dut, bai, maite dut, baina maite dut hizkuntzak linguistek edo idazleek maite ditugu. Besteak euskara edo edo zein hizkuntza edo hitz egiten du edo ez du hitz egiten. Eta horretan ere pentsatzen dut oso modernoa izan zela eta oso interesgarria kontuan izan da 50ko hamarkadan idatzi zituen hitzak zirela edo esan zituen hitzak izan zirela. Gainera dokumentalean Mirande kamera aurrean jarri duzu, Peio Beretxe aktorearen laguntzarekin, batez ere zertarako jarri duzu Mirande kamera aurrean? Idatzi zituenak irakurtzeko baino entzuteko, bere ahotik? Bueno, ba, pelikula bat egin dudalako, ez da? Eta pelikula ikusentzunezko lan bat delako, eta lehen esan dute nire hasieratik nire apustua zela Mirandere itzama ematea. Eta hori nola egin, ba, eta asko egin nituen, eta iruditu zitzaidan aukera bat izan litekela, interesgarria, berak idatzitakoak, bereziki gutunetan, ez bakarrik, baina gutunetan lagunei idatzitakoak, muntatzea elgarrizketa bat bezala. Galdera erantzun elgarrizketa bat bezala. Eta modu horretan Miranderen hitzak entzutea, aktore baten ahotan, baina hasieratik ikusiz aktore baten aurrean ari garela, eta nire parioa zen, ea lortzen genuen gainditzea hori, artifizio hori, eta ikusleak nolabait momentu batean, bueno, sartzea tratu horretan, eta Mirande entzutea, medium bezala funtzionatzen duen aktore horren ahotik. Eta kamerak piztu aurretik egindako dokumentazio lana etzen makala izango. Nola gogoratzen duzu, ba, Miranderen gutun berriak, argazkiak, grabazioak, jaso zenitueneko momentu horiek? Oda, filmaren puzlea purka-purka osatzen joan zinenekoa. Bueno, bakizu dokumental guztiak osatzen dira beti kalkuloa edo pentsatzen aurrez aurretik pentsatua duzunaren eta azarearen artean. Ezustekoaren artean, ez? Eta hor ere, ba holaxe, gauza batzuk ikertuz pentsatzen nuen aurkitu litezkela, eta beste batzuk, ba, agertu dira bilatuz, bueno, bakizu lan eginez aurkitzen dira gauzak, eta beti ba poz txiki bat izaten da alako gauza dokumentu bat edo agertzen den aldi bakoitzaz, bueno, pentsatzen dut behar bada pelikula kaka handi bat izango da, baina bederen ekarpen horiek hor gelituko dira. Osondo ba, Josu, eskerrik asko gure eratortzagatik, tartzitsa eskentzagatik, eta horrengor arte, ba. Nahi duzuen arte, mi esker. 25. fotogramaren eta zinemaldiaren eduki gehiago berria.eus atarian.